momentu bizi batean, une konkretu batean gertatzen dan hori, esango nuke e, ordezke ezin edala. efimeroa da ere bai. Efimeroa eta bakarra, gaur hemen gertatzen ari da hau soilik gaur eta hemen gertatuko da eta hori oso potentea da. Oso potentea da gertatzen ari delako e, estenan dagoen pertsona horren artean eta bere hartzailearen artean eta bihar edo leku zaldatzen bagera, edo hemendik bost minutura berriro egiten badugu, akzioa beste bat izango da. Horrek sortzen du binkulo oso oso indartsua e, interprete eta hartzailearen artean. Eta baitare, interprete horren atzean egon daiteken sortzaile, sortzailearen artean. Batzuetan, e, interpretarekin, interpretea izan daitekena, edo ez. Eta bueno, hor ustez sortzen direla harreman eta complicidad de oso interesgarriak.